Zumaian bizi nahi dugu eta bertan lan egin nahi dugu. Azken urteotan turismoaren gorakada dela eta etxebizitzen prezioak izugarri garestitu dira, alokairuak garestitu egin dira, hori guztia bideratu egin behar da Zumaian lan eginez bizitza duin bat izateko. Torregako babes ofizialeko etxeak aurrera atera nahi ditugu. Ezin dugu ahaztu, Puntanuetako azken lur sailean egoera blokeatuta dagoela. Eusko Jaurlaritzan dago egoera blokeatuta. Horri irtenbide bat eman behar zaio zumaiarrentzat alokairu sozial eta babes ofizialeko etxeak eraikiz Puntanuetan. Alokairurako laguntzak handitu nahi ditugu eta herritar gehienetara heldu ahal izatea nahi dugu. Horretarako, alokairurako emango diren baldintzak aldatu egin beharko dira, egokitu eta zabaldu egin beharko dira. Erabilera turistikorako erabiltzen diren etxeak horretarako behingoz ordenantza egin behar da. Eta horrela, araudia betetzen dutena bakarrik erabili ahal izango dira, erabilera turistikorako edo alokairu turistikorako eta besteak hor bideratu daitezke alokairurako bere osotasunean. Zumaian etxe huts asko dago, batzuek zaharrak dira eta berritzeak behar dituzte. Horretarako, Eusko Jaurlaritzak badu programa bat. Etxe horiek programa horretan sar daitezke eta horrela alokairuan jar daitezke, 5 urteko epe bat izango luke alokairu horrek eta prezioa tope bat jarrita izaten du, beraz prezio duin batean alokairuan jar daitezke etxe horiek. Hori guztia bideratzeko etxe jabeen eta Jaurlaritzaren arteko bitartekaritza lan hori egiteko EH Bilduk bulego bat jarriko luke. Elkarlan coworking zentrua bultzatzen dugu eta horretarako Ubilos begiz jota dugu. Zer da, beste herri batzuetan jarri da martxan eta ondo funtzionatzen du. Lehen urratsak eman nahi dituztenak eta beren negozio lan egiteko lokal bat behar dutenei, lokal bat ematen zaie, baina beste batzuekin konpartituz. Elkarren artean sinergiak sortuz eta guztien artean urratsak emanez, jendeak bere lehen urrats horiek eman ahal izateko. Lokalak dira, jendearen esku jartzen direnak, elkarlanean, nolabait esateko, aurrera egiteko merkatuan. Lana, herritar askoren kezka da, eta batez ere, gazteen kezka da. Lan orientaziorako bulegoa Zumaian bertan bultzatuko dugu. Eta horretarako alokairuko etxe bizitzen gaia bideratzeko jarriko den bulegori aprobetxatu daiteke honetarako ere, lan orientaziorako. Herriko merkataritza, herriko dendak egoera larrian daude, kezkagarrian behintzat bai. Hori sustatzeko EH Bilduk badu neurri bat. Zumaian erosi aplikazioa. Aplikazio hau udalak jarriko luke herriko dendarien esku eta herritarren esku. Erosteko ohiturak asko aldatu dira eta horretan oinarrituta Zumaian bertan ere ohitura horiek egokitu daitezke. Herritarrek aukera izango lukete aplikazio horren bitartez beren konprak internet bidez egiteko, baina Zumaiako dendetan bertan. Eskaria egin eta gero dendan bertan erosi edo jaso ahal izango luke produktua. Azken urteotan Zumaian turismoa asko indartu da. Turismo plana garatu egin behar da. Eta garapen horretan kontutan izan behar da ingurumena eta bertako herritarren bizimodua. Ahalik eta inpaktorik txikiena izan behar du turismoak herriko ingurumenean eta bertakoengan. Energia beka proposatzen dugu. Zumaiak ere energia berriztaileen aldeko apustua egin behar du eta kontsumo arduratsuaren aldeko apustua. Bertako ekoizpenaren merkaturatzea bultzatu eta indartu behar da. Horretarako ekoizleen, merkatarien edo saltzaileen eta erosleen arteko sareak bultzatu egin behar dira.